Kaixo, zer moduz, ongi etorri. Galdera badaukat gaur. Zuetako zenbatek ezagutzen duzue hau? Euskaldunon egunkaria da eta 2003 arte Euskara utxian geneukan egunkari bakarra. Eta zergatik kontatzen dudan hau, aste honetan entzun dugun Ruper Ordorikaren kantu hori Euskaldunon egunkariari eskinitakoa izan zelako. Gehiago jakin nahi duzue, 1, 2, 3, 4, goazen. Azkenean, Koldo ez da zirudien bezain gaiztoa, ez da? Basakabira itzultzen utzi diote, eta lagunek beso zabalik hartu dute. Berak, azkenean, gehien maite zuena zaindu besterik ez zuen egin, kantu honek dion bezala. Kantu leuna, nahi nituzke jarri, eguzkia, hainu bian denari. Ruper Ordorika dago kantu honen atzean eta euskal musikan erreferente eta zale pila bat dituen musikari, abeslari eta sortzaile oinatiarra da. Pentsa, 80ko hamarkadatik 20 disko baino gehiago kaleratu ditu. Eta bere oso ezaguna den kantu hau, entzun dugun hau, kantuok jartzen ditut diskoan utzi zuen grabatuta. Zer eta New Yorken improvisazio munduan ezagututako musikariekin egindako diskoan. Zaindu maite duzun hori, eta Ruper Ordorikak hori ez zuen edozen momentutan idatzi eta sortu, Euskaldunon egunkaria itxi zutenean sortutako kantua izan zen. Egunkaria, 1980tik 2003 arte, Espainiako Auzitegi Nazionalak istea erabaki zuen arte aktibo egon zen egunkaria izan zen. Eta istea erabaki zutenean, Euskara utxian genuen egunkari bakarra itxi zuten, iturri hori itxi egin zuten. Mobilizazio ugari ekarri zituen horrek Euskal Herrian, albiste lazgarria izan zen, ondoren ekarri zituen gauza guztiengatik, eta Ruper Ordorikak kantu bat egin zuen. Kantu leuna, nahi nituzke jarri, eguzkia, hainu bian denari, zaindu maite. Zalantzari gabe, maite duzun hori ondo zaindu behar da. Eta aste honetan enarak zuri, ez du oso ondo maite izan. Eta ondoren, damua dator noski, eta damu horrekin estaltzeko gehiegi dauka. Politia ekarri diguten enarak eta zurik goazenen Izaki Gardenak taldeari buruz hitz egiteko. 2012an Gasteizen sortutako taldea da eta iaz etenaldia iragarri zuten. Hori bai, 4 disko utzi dizkigute eta 2. diskoan topatuko duzue abesti hau. Kantau besterik ez dut, gutxiegi ezer eskatzeko. Ari gara bukaerara iristen, baina kontuz oraindik azken atala geratzen da eta. Aste honetan Ruper Ordorika eta Izaki Gardenak izan dira protagonistak. Bideo gehiago YouTubeen eta goazenen aplikazioan izango dituzue. Zaindu maite duzuen hori. Datorren astera arte, aio. Gaztea.